Lekitxo, Lekitxo, Bia, Ondarru. Gorka Buruaga. Gorka Buruaga. Bai, Bai, ondo, ez? ba. Bai. Bai, ia, bai, argia... Holan, ez dut... Iaro... Barruago, Zaragoza. Ba, ez, ondixen naiz. Hor?
Eguerdion, zientzia eta teknologia aste honetako azken ekitaldien artean astrotopaketak ditugu. Gure aditua gaur, Gorka Buruaga da, bera informatikan lizentziatua eta antolakuntza industrialean ere ingenieria da. Eta naiz eta enpresan urte asko egin dituen, momentu hontan informatikako irakaslea da Eibarren. Bere pasioa somatzen du dela astronomia eta Ilatargi taldean parte aktibo hartzen du urte askotan. Orduan, uste dut ikusten duzuenez gaur zerbait oso berezia erakutziko digula. Eskerrak emango dizkiogu baita Mamu Tabernako Jarori, bere ekarpenei esker gaur hitzaldi honek, streaming honetan azpititulua jarriko ditugu. Eskerrik asko, Jaro. Eta txalo handi bat mesedez Gorkari, zurea da hitza. Eskerrik asko. Lehenik eta behin eskerrak emotia ikastetxe honi, aukera hau emotiarren batez bezuei, teknologian inguruan jardunaldi hauek eukitzeko, eta baita astronomian inguruan teknologiak eta zer dakigun ezagutzeko. Ni Debagoienako Ilatargi taldeko kide naiz, eta ibiltzen gara zentro ezberdinetara, ikastetxe ezberdinetara, txarla ezberdinak emotera juten gara, Eta behaketak egiten ditugu teleskopioarekin, ikusteko ilargia, Jupiter, Saturno. Beraz, ni dozuenien eta interesatzen bazaizue, ni prest ona etortzeko, eta gabian olako bokatafari batekin eta frontaltxo batzukin, ikusiko dugu izarrak, istorioak, ilargia eta planeten inguruko gauzak ikusiko ditugu. Hasiko gara jardunaldi xakin? Beno, astronomia hitza esaten dugunean, ze etortze jau burura? Astronomiak bi parte dauzka, astro eta nomia. Astroak, nahi dago esan, unibertsuan dagozen egitura ezberdinak, adibidez, ilargia, eguzkia, kometak, nebulosak, eta beraien mugimentua eta zerez osatuta daren aztertzen ditun zientzia da astronomia. Beraz, hasiko gara astro batzuk ikusten, hemen ikusten ditugu bi astro. Zeintzuk ikusten dituzu hemen? Adibidez, hau zer da? Eguzkia, eta eguzkia ze astromota da? Izar bat da, Izarrak itxura hau dauka, normalean guk egiten dugunean marrazki bat txikitatik egiten dugu arrautza frigitu baten bezalakoa, barruan olako borobilba gorria eta gero inguruan olako marratxo batzuk edo eguzkilore baten bezalakoa. Baina benetako izar bat horrelakoa da, Ikusten duzuen teleskopio honetan, gela honetan dagoen teleskopio honetan, ezin dugu eguzkia ikusi, da lupa bat jarriko baginon bezala bertara begira eta begia erreko litzateke, Gure taldean badago beste teleskopio bat eguzkia ikustekoa. Orduan, egunen baten jardunaldi bat egiten badugu, ikusiko dugu ilargia, eguzkia, eguzkiaren orbanatxoak, eta gero hemen ikusten ditugun fulgurazio honek, estanda handi horrek ikusi halko ditugu. Eta bestalde, hemen ze astro ikusten duzue? Adibidez, hemen, hau ze astro da hemen azpian ikusten da hau? Lur planeta, ezta? Eta gero hemen gainean, izartxo batzuk, hemen konstelazio bat ikusiko dugu, hau esnebidea ikusten dana, eta beste izar batzuk urrinago edo gertuago dagozenak, gerturatu gaitezen lehenengoko astro honetara, bertan bizigaren hau, lurra, ezta? Lurran ikusten dugu, hemen Afrika daukagu azpian, bestalde, laino batzuk ikusten dira, beran ezaugarriak lurra dauka, ura batez be, airea, oxigeno asko da, horretik arnasten dugu, eta geldi dago lur planeta? Ez, biratzen dago, hemen ikusten dugu. Biraketa hau bi modu ezberdinetan dago. Ikusten dugu, barrukoa solidoa dana, abiadura badaukala, eta gaza daukana moteltxoago da bilela. Hau da ezaugarrietako bat,
astronena, hemen ikusi dozuena, bai? Ikusita zeukazuen horrelako irudirik aurretik? Horrela funtzionatzen du gure astro honek, bai? Ez du abiadura berdinean biratzen gasak eta barruan daukan solido horrek, bai? Bueno, orduan lurretik hasten bagara begiratzen unibertsora behar dugu teleskopio bat, bai? Gero ikusiko dugu gelan daukagun teleskopio honek zelan funtzionatzen duen, ikutu halko dozue, mugitu eta bar, bale? Aukera hori ukiko dozue. Teleskopio batetik, lehenengo da begiaren bezala, argia hor ezkerretan ikusten dozuen alde horretatik sartzen da. Barruan dauka ispilu bat, bai, ze itxurakoa, eta hor islatu egiten dira argizpiak, bai? Eta aurreroago ikusten dozue hemen dagoen, olako okertutako beste ispilu bat, islatutako izpionek bertan joten dute, eta gora irtetzen dira, bai? Izpiak. Gero ikusiko dugu bertan, teleskopioan, zelan dan hori, bale? Bueno, ilargira bueltauko gara, bai? Hemen goian daukazue streamingean ez dozu ikusten, baina hemen goian proiektatu dugu olako ilargitxo bat, nahi dozuenean bertara begiratzeko, bai? Gaurko zeru hontan, ilargi bat, ilargi betia jarri dugu, bai? Guk, ilargira begiratzen dugunean, ohituta gaoz, aurpegi bat ikustera. Ikusi duzue normalean lan begitxo bat eta gotxo bat daukala ilargiak, bai? Ez, fijatu zaitezte, bai? Adibidez, txinatarrek beste kulturetan ikusten dute beste irudi bat, untxi bat, bai, ikusten dute. Hemen ikusten duzue, belarri bat, beste bat, untxiaren burua, bai? Hemen txe, hemen belarriak eta hemen gorputza, bai? Beraien mitologian, bertan, untxi bat bizi da, daukala bizitzako olako, pozoia ez, olako edari berezi bat, bizia moten da bena, eta horren inguruan irakurri aldo zuen mitologia, bai? Oso interesgarri izaten dela mitologia. Eta bertatik gertutik ikusi ahal izan duzue ilargia? Teknologiai esker, gaur egun ikusi geike ilargia zelakua dan, bai? Aspaldi pentsatzen zuten jainko bat zela, ilargia, eta teknologiari esker bertan dagoen sateliteak eta bertara egin ditugun bidaiengatik ikusi geike nola dagoen eratuta, bai? Hemen ikusiko dituzue laizter ezaugarri batzuk, bai? Zulotxo batzuk ikusiko duzue, bai? Zelan deitzen dira honek? Kraterrak, ez da? Azten bazate detailetxuetan begira ikusiko duzue txikitxu badiezela, beste batzuk handiagoak, bai? Horrek esatia nahi dau, batzutan harri txiki batzuk, asteroide txikitxo batzuk kolpein da bestela, eta beste batzuk oso handiak. Hemen ikusten dituzuen krater hauek, tamainoa dauke, Iberiar peninsulako tamainoa, bai, izan alda, beste batek Euskal Herriko tamainoa, Ondarruko tamainoa zergatik ez, bai, olako batek agian Ondarruko bat. Pentsatu hemen asteroide bat jauzten dela, bai, momentu honetan, zer gertatuko zen? Aparte pikutara jungo ginela, ez, zulotxo bat egingo zebala bertan, bai, eta ikusten duzue mendiak dagoztela. Egon zen garai baten, aztertzaile batek ispilu batzuk erabilita, ispiluak berez dela teleskopio baten egitura, teknologia hori erabilita, jainkoa izatetik konturatu zian beste zerbait zela. Mendiak zerela bertan, kraterrak zerela bertan, bai? Beraz, teknologiak lagundu zeban, beste kontzeptu baten hartzea astro hau, bai, ilargi hau, guregan eragina handia daukan astro honek, bai? Adibidez, mareetan eta bai? Irudia oso polita da ikusteko, ilargian bizi baginean, ze ikusiko zeben, lurra, ez da? Guk ilargi ikusten dugun bezala, beraiek zer ikusten dute, lurra. Etorkizun baten han, gizaki bat jaiotzen bada, zala izango lurreko izakia, izango zen ilargian bizi zen ilargia, lurreko planetako bista eukiko zeban, bai? Bueno, hau da benetako distantzia daukaguna lurretik ilargira. Ze pentsatzen zenuten, gertuago zegoela edo urrinago? Urrinago. Distantzia honetara da, bai? Egon zen garai baten, planeta moduko bat, Teia izenekoa, ez dakit ikasi dozuen, gerturatu zela lurrera, lurra zenean, olako laba asko egitura bat ezela oso solidoa,
kolpe joseban lurrari, eta bertan materiala askatu zen. Bai? Material horrek, hasi zen gero lurrean biratzen, eta hori da gure ilargia. Bai? Biratzen dabilena gure inguruan. Eta poliki geroz eta urrinago dabil joaten ilargia. Oso poliki, ez dugu ezagutuko, bai? Baina, behin, desagertzen dela ilargia, lurrean uste dozu eragina handiokiko zebala? Batez bezeuei kostaldean, ez? Ze aldaketa egongo zian hemen? Mareak, pentsatu ez darela marearik, bai? Mareen inguruan bizidian animali guztiak, zerren barko zeben egokitu euren bizitza, marea gabe bizitzeko, ez da? Edo bestela landare guztiak ere, noiz landatzen dian eta guzti hauek ere, aldaketak eukiko luke. Orduan, egokitu inbarko lirateke, bai? Eta teknologia bidez, badakigu, laser izpiak bialtzen ditugu ilargira, egunero, konstanteki, eta badakigu zenbat distantziatara dagon, bai? 350.000 kilometrotara dago, bai? Batzutan gertuago dago, beste batzutan urrinago dago, bale? Baina gutxi gora bera, 350.000, 400.000 kilometro tartian ibiltzen da, bale? Hoxe izango litzake, lurra eta ilargian arteko harreman hori daukun berezi hori, ez da? Bertan gertuan daukuna eta berari esker hainbat gauza ditugula. Hau zer astroa da, lehen zer esan duzue? Eguzkisa eta beraz izarra da, ez da? Bertan, erreakzio nuklearra gertatzen dira barruan, bai? Hidrogenoa goten da eta hidrogenoa gero helio bihurtzen da, bai? Hori materia aldaketa hori horri ditzako reakzio nuklearra. Badakizu zenbat denbora behar daban argi izpi bat sortzen danean eguzki zentruan eguzkitik irtetzen, bota zenbaki bat. Egun bat, askoz gehiago. Urtietan zenbat? Milioika urte behar ditu, argizpi batek eguzki zentrotik irtetzeko eguzki azaletik. Bai, hain materia densua da, bertan dagoela joten gora bera, behin irtetzen dela. Eta gero, abiadura oso ondian, 8 minututan eguzkitik lurreraino heltzen dira izpiak. Bai? Beraz, momentuotan ikusten garen eguzkia da orain dela 8 minutu zan eguzkia. Bai? Ikusten dugun irudia eguzkiarena orain dela 8 minututakoa da. Ez da momentu ontakoa. Bai? Hori daukagun distantzia honetara. Pentsatu urrinen, oso urrindaren izar horrek, ikusten ditugun argi horrek, bai? Noiz sortuak izen zian, eta handik ona etorri zian denbora hori, ez? Da denboran atzera egitea bezala. Ikusi daigun benetako izar batek zelan funtzionatzen daban. Hauxe da, bai? Hemen ikusten dugu eguzkiaren azala, bai? Eta bertan erreakzio ezberdinak ikusten duzu hau estanda hau, orain dela gutxi gertatu zen olako bat, hemen inguruan kostaldean ikusi ziela aurora boreal, ez da olakoak entzun duzuenak, ez da? Olakuek eragiten dabe. Eta momentu guztian estandak dare gertatzen, bai? Eguzkiare ez dago geldi. Eguzkia lurraren bezala biratu iten dau, poliki biratu iten dau. Bai? Eta zikloa dauzka momentu batzutan 11 urteko egiten duena da, batzutan erreakzioak askoz be potenteagoa dira, oin bezala, gare puntu baten oso fuertea darenak, eta bestatutan ahulagoa dira. Oin gare puntu baten oso fuertean. Bai? Hemen ikusten duzue, estanda mota honek, bertan gertatzen dira, normala dira. Bai? Eta astro hauek zer dira? Planetak, bai? Gu zarraua gazenak, beste planeta bazeukun hemen, ikasi ginuna Pluton izenekua, kendu ginen hortik, Kotxauai, beste planeta txikien taldean sartu ginen, eta planeta hauekin geratu zen, bai? Zuek ikasiko zinuten planeta hauek ezaugarri ezberdina daukela, bai? Adibidez, Jupiter zelakua da? Handixa eta zelan da? Dana gogorra da edo zelan da? Gazez dago osatuta, bai? Saturno?
gazez dago eratuta, bai, eta dauka berezitasun bat eraztuna dauzkala. Hemen daukazuen teleskopio hontatik ikusi aldugu Jupiter eta Saturno be, bai. Oso politia die ikusteko, bai? Orduan egingo dugu, antolatuko dugu olako irteera bat. Orduan, hauek ikusten ditugu, lurrarekin konparatuta, ze tamainu dauken astro hauek. Eta hau zein da, astro hau? Marte, zer ikusten duzue Marten? Zer dauka, poloak badauzka edo ez dauka? Bai, nun ikusten duzue polua? Azpian, izotza moduko bat, ezta? Hau benetako argazkia da, bertan dago, eguzki sisteman dagoen mendirik altuena, Olimpo mendia deitzen dana. Bai, dator mitologiatik, jainkoen, Olimpo mendian bizizian jainkoak, eta hola mitologia klasikotik datorren ezaugarri bat. Gaur egun daukagun teknologiakin, bialdu ginen espaziontzi baten robot bat. Eta gaur egun badaukagu gizakiok bertan elkarlanean egin duguna robot bat martxan, bai? Batzuk egin dute softwarea garatu, beste batzuk mekanika garatu, beste batzuk biologia garatu, beste batzuk geologia garatu. Orduan, danon partaidetza horretan lortu zeben robot bat jartzea. Jarriko da robota eta bebai soinua entzungo da bertatik Marten dagoena soinua. Ikusiko duzue. Honedia benetako irudia Martekuak, bai? Haizea dago bertan. Eta paisaia arrotza egiten da edo ezaguna bezala. Ezaguna, moten dau Marruekoseko desertuan inguruan dagoela, ezta? Horrelako bat. Ni Marruekosen izan nintzen, Merzuga inguruan, eta horrelako paisaia dago bertan, adibidez, bai? Edo hauxe dunatxoak ikusten dira. Hone benetako irudia dira, teknologiari esker, bai? Zuetariko batzuk ingo dozuelan, irudian, beste batzuk soinuan, beste batzuk softwarea garatzen, beste batzuk jendean kudeatzen, beste batzuk hizkuntzekin. Perfil guztiak behar dira horrelako emaitza bat lortzeko. Eta behitu, gizakiontzako hau oso importantea da jakitzeko Martez nola dagoen eratuta. Bai? Uste dituzu hemen harritsuak, dunak, eta haizearena entzutea beste planeta baten da, hola, milioika kilometrotara, ikusgarrisa da, ezta? Teknologiai esker, eta gure esker, bai, iten dugun lanai esker da. Hemen ze astro ikusten dugu? Esnebidea, bai? Gaur egun daukun kutsaduragatik, teknologiak be batzutan kutsadura sortzen dau. Badaukun, kutsaduragatik ezin dugu ikusi esnebidea, horrela oso toki ilunetara joan behar gara, bai? Bau da esnebidea, esnebidearen zentrua hauxe da, bai? Eta bertan dago zulo beltz bat kokatuta beraren inguruan biratzen gauzela, bai? Ez gara barrura jauziko, baina beraren inguruan biratzen gaude, bai? Hemendik ikusten dugu, gara esnebidea ikusten albo batetik, bai? Eta hemen ikusten dira, izar ezberdinak. Beraz, hau zer da ontsen esan duguna? Esnebidea. Eta gu esnebidean, hemen gauz, bai? Hemendik ikusten gabiz, albo batera esnebidea. Bai, ikusten duzue? Ulertzen dau? Bai. Eta gu eguzkiaren inguruan gabiz biraka, eta eguzkia dabil biratzen aldi berian esnebidean zentruarekiko. Bai? Gero beste galaxia batzu dare unibertsoan eta horren inguruan ere gure galaxia biratzen dabil, bai? Mugitzen dago unibertsoa momentu oro. Gu gare puntu honetan eta ikusten ditugun izardanak begibistaz borobil horian bakarri dare sartuta. Bai? Hemen inguruko beste izar guztiak ez ditugu ikusten. Bakarrik honek ikusten ditugu begibistaz. Behar ditugu beste teknologia batzuk ikusteko beste izar guztiak. Bai? Bakarrik izartxo hauek ikusten ditugu. Naiz eta puntu asko dian guretako, unibertsoko parte oso txikia da begibistaz ikusten duguna. Eta esnebidea biratu iten dago, esan dutzueten bezala, ikusten duzuena, esnebidea ez da plano bat, dago okertuta, bai? Hemen goian ikusten duzue, gorago dagoela eta gero berago.
eta biratu iten dau. Eta eguzkia horren inguruan dago biraka, bai? Erakutsi dozkue, bista bat bakarrik, eguzkiaren inguruan biratzen gauzela. Bai, orain ikusiko zuen. Hau ezaguna zuentako, ezta? Bai? Baina eguzkia ez dago geldi unibertsoan. Bai? Eguzkia dago, ezagutzen bezala, biratzen 70.000 kilometro orduko esnebidearen inguruan. Beraz, irudi hau izango da. Ikusten dozue, eguzkia biratzen, mugitzen dabil esnebidearen inguruan. Eta lurrak, beran grabitatearen gatik, eguzkiaren inguruan dabil biratzen. Beraz, holandoa, enbutu baten bezala jarraitzen eguzkiari. Ikusten dozue? Hau, geletan ez dozko erakusten, aurreko bista erakusten dabe. Zez berdina, ez da? Ikusten duguna gelan. Baube teknologia da. Bai, simulazio guzti honek teknologia bidez egiten dugu. Bueno, eta teknologia esan dugun bezala, lurretik kanpokaldeko bista hori egiten dugunean kutsadura sortzen dago, ezta? Baina teknologiak alde batera lagundu egiten gaitu eta beste batzutan ez dugunez ondo kontrolatzen kutsatu egiten dago. Guk bialtzen dugu espaziora hainbat erraminta teknologiko, bai? Satelite artifizialak, telefonoak, GPS-ak, telebista ikusteko, mila gauza erabiltzen dugu, bai? Eguraldia iragartzeko, bai? Orduan satelitea bialtzen ditugu. Hauek guzti hau edia momentu hontan, bai? Espazioan dagozten satelite guztiak. Bai? Eta satelite guzti honek pentsatzen dugu danak osorik dagozela, bai? Baina ez dago osorik. Juten dienean makina dezela zue patinete baten, edo kotxean, edo kamioi baten, edo juten gazenean tornilloak askatzen dira, bai? Horrek, kutsadura horrek, tornillotxo horrek eta espazioan geratzen dira milaka kilometro orduko doiaztela, bai? Horrek, astronauta bati joz gero, ze gertatuko litzateke? Hilingo zala, bai? Beraz, kontrol bat eduki behar dugu. Momentu honetan ez dago espazioan inguruan ezer neurtuta. Badare munduko akordio batzu, baina danek ez dute betetzen. Beraz, satelitea bota eta kutsadura geroz eta ondioa bihurtzen dabil, bai? Nik hemendik jartzen badot, Kanariar irletan, bai? Darela olako astronomiako zentro handiak begira jartzen manez eta argazkiak ateratzen, unibertsoan daren izarrei edo exoplanetak, ez da entzun dugun kontzeptu horrek kanpuan, aurretik pasatzen bada satelite bat, informazio guzti hori galdu egiten da, bai? Kutsatu egiten da informazio hori, eta orduan ez du balio ezertarako azterketa horrek. Beraz hau kontrolatu egin behar da, bai? Orduan, kanpora jartzen bagara izarrak begiratzen, hemen ikusten dugu, gure eguzkia zelakoa dan, zelako izarra dan, bai? Txikitxo puntu hori. Eta ikusten dugu gero, izarrak gero eta hundiauak izan aldiela, kolorez berdinetakoak, bai? Eta hori, badakigu gaur egun teknologian bitartez, bai? Hemen ikusiko dugu bideo honetan, unibertsoko astroen tamainak, bai? Hemen bigarren astro hau zein da? Ilargisa, ezta? Bueno, pues enjungo gara, haunditzen hastu. Zuek pentsatu, ilargiaren aurrean zelakoak zareten, bai? Zelako txikitsua gazen. Bueno, zuen tamainoa jun konparatzen, ikusiko ditugun astroen arabera, Pentsatzen dugu unibertsoan garela lagostra, ezta? Gara munduaren jabe gara, ikusiko dugu unibertsoan zelakoa garen gu, ez gara? Esan, bai? Hemen Marte, bai? 10.000 kilometroko tamainua dauka. Venus, bai? Eta Venusen antzerakoa, urrangokoa, geure unibertsoko etxetxo hori, ezta? Txikitxo hori. Hau da exoplaneta bat, bai? Kepler.
deitzen dana, behitu zelako handia dan, ia hurrengokua zein agertzen dan, Neptuno, bai? Gasesko planeta bat, gure eguzki sisteman dagona, Urano, behitu ze txikia gazenen gu, honekin konparatuta. Zein dator hemen? Saturno, ez da? Behitu ze handia da. Gu Saturnarekin konparatuta ze izango ginen. Ezer. Hau ze izango da. Eguzkixa? Ia, ber. Ez da, guretik gertuen dagoen izar bat, Proxima Centauri. Bai? Hau? Eguzkixa. Eta zahotzu etena, dare kolorez berdinetako izarrak, bai? Sirio deitzen dana, Vega, Ia, Arturo deitzen dan Rigel, behitu lur planetan nun egongo dan, bai? Betelgeuse, hau izar bada, bai? Beste izar bat, gorria handia, bai? Hau da zulo beltz bat, agona unibertsoan, bai? Topatu dugun zulo beltz bat. Hau da zulo beltzarik handiena topatu duguna, bai? Hau da nebulosa, hemen izarrak sortzen dira, edo kasu hontan estanda bat dago, izar batek, kanporutze egin du, bai? Hau da, nebulosa bat bai, estanda egin da, hemen izartxo batek estanda egin du. Hau Orioneko konstelazioan dagoen nebulosa hemen sortzen dago izarrak, hemen ikusten da, sortzen dago zela. Hemen izar multzo bat, Omega Centauri deitzen dana. Beste izar multzo bat. Gure esnebidea, behitu ze tamaino daukan, gure esnebidea. Beste kumulo bat izarrena. Olako zulo bat dagoena, baina ez da zulo beltz bat, unibertsoan. Eta ezagutzen dugun gaur egun unibertsoa. Beraz, lurra nun egongo litzake hemen, ze izango litzake? Bai, hautza baino txikiagoa izango litzake, bai? Bueno, ba unibertsoa haina handia da, behitu, gu olako baten bizigazela puntotxo bat, hau da argazki bat atarata unibertsoari, lurretik, bai? Begiratu zen ba galaxia da ozen, bai? Galaxian, gure galaxian, 200.000 izar daoz, gutxi gora bera, bai? Ba unibertsoan, 200.000 milioi galaxia dare, gutxi gora bera. Beraz, zenbat izar egongo dian, da izar bakoitzetik bota, gutxi gora bera, 4 planeta egongo direla, bai? Bota, 4 planeta, bider 200.000 milioi galaxia, bider 200.000 izar, zenbat planeta egongo dian unibertsoan. Bai? Bueno, eta hau zer da? Bueltauko gara gure planetara, bai? Indogu hor, burua jungara horruzko, bueltatzen gara, hau da mapa bat, ez da? Gure planetana ezagutzen dugu. Hau da, Afrika, hau? Bale, hemen zenbat atzemar dauzkat? Bost, kontau dituzue? Bat, 2, 3, 4, 5? Ez, ez da? Indozuena da, hau badakizue 5 dala, bai? Bueno, bagu zeruan berdin egiten dugu, bai? Zeruan,
Ni badaki zeruan irakurtzen mapa bat, bai? Puntutxoak ikusten ditugu, bai? Puntu horiekin egindana da marrak, bai? Konstelazioak eratu dira, zertarako ezagutzeko zeruko mapa. Eguzkiaren inguruan biratzen gaoz, bai? Eta hemen ikusten dituten izarrak, bai? Ikusiko ditut hemengo aldeko izarrak, bai? Baina eguzkiaren beste kaldera joaten banaiz, orduan ikusten dian izarrak ikusiko ditut. Beraz, udazkenean ikusten ditutenean izar batzuk, baldin badazkit zeintzu dian ikusten ditudan izar horiek, 3 hile barru negua dator. Beraz, lehen zer egiten zeben, egurra moztu eta sartu horko almazenetan, bai? Edo badakigu urtarrilean landatzen badugu ez dakiz zer, udaran jasoko dugula hori, bai? Edo zuek kostaldean bizi zaretela, nik adibidez Elgeta inguruan bizi naiz eta mendiekin badakit orientatzen adibidez. Baina gabean, kostaldean da itsasoan, mendirik ez dago orientatzeko. Zeruko maparen bitartez orientatzeko gaizian bertan ziren nabigatzaileak. Bai, hemengo familia asko atzera juten bazate, ezain beste, olako erramintak erabiltzen zituzten, bai, orientatzeko gabian. Eta deitzen dira planisferioak, bai? Hemen ikusten dituzuen marratxo hauek, bai? Honek dira konstelazioak egiten dira, marratxo honek juntatzen ditut, orientatzeko gabian, bai? Eta badakigu horrekin, iparra non dagoen, hegoaldea non dagoen, ekialdea eta mendebaldea, bai? Mapa hau izango litzake, planisferioa. Eta bertaken zeitzen da, irudi bidez jartzen dira, Leo, ikusi dut, edo Dragoia non dagoen, bai? Edo Kantzer, edo Hartza, bai? Eta horrekin iten da, nik esan dut zuetena, bai? Hemen bakizue bost dagola, edo Afrika zein dan, bai? Zeruan berdina egiten da. Nik adibidez ikusten ditut irudiak eta badakit izarrak eta badakit egitura hori sortzen eta orientatzen, bai? Eta hau ikasi egiten da. Hemen ikusten duzu adibidez zeru baten, gure inguruan zeruan, hau da boto, bai? Zer ikusten dan? Hemen hartza handia ikusten donik, hartxikia iparri zarra hemen, bai? Honekin ikusten hemen Kasiopea, nik badakit hau irakurtzen, hau ikasi egiten da, bale? Adibidez hemen Orion, mitologia grekoan, gerlari hau zeuan, eta egiten dute olako egitura, gerrikua, hemen ikusten zuen gonatxo hau, eskutua, eta hemen espata, bai? Egitura antzerako bat sortu zeben. Eta honekin, oin gomendatzen dutzuet, bai, streaming bidez jarraitzen zagozten guztixei, eta zeuei bai, Telegram sare bat daukagu, taldian, astrotopaketa deitzen dana, bertatik sartzia. Bai, bertan informazio ezberdina dago, argazkiak zelan atara, zer gauza ikusten dian, teknologikoki zertan gabizen lantzen, gizakiok, eta, gomendatzen dutzuet bertan sartzia. Streaming bidezko saio hau hemen bukatuko dugu eta ikasliekin oin jarraituko dugu eskulantxo batzuk iten. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Gorka.